Aurreko saioetan hainbat kutsadura iturriaz hitz egin dugu, gehien bat klima aldaketarekin erlazionaturik CO2 kutsadurarekin, baita pestizidez, trafikoaz, gaur egun inguruneak dituen hainbat eta hainbat kutsadura iturriz aritu gara, baina, badaude beste kutsadura iturri batzuk ez direnak hain, fisikoak edo ikutu edo ezin daitezkeenak, baina beste zeintzumen batzuk kontutan izaten baditugu baita ere, existitzen dira kutsadura akustikoa eta kutsadura bisuala. Beraz, hauek ere badituzte beren ezaugarriak eta gaurko saioan hau ez hitz egingo dugu, entzumenaren bidez eta ikusmenaren bidez hauteman dezakegun kutsadura hortaz. Beraz, ikusmen kutsadurarekin hasiko gara edo kutsadura bisualarekin, hau izango litzateke gure ikusmenaren paisaian edo elementu arrotzak, naturalak ez direnak eta askotan zentzumen hori ikusmena asaldatzen diguten objektu horiek. Izan daiteke argi artifiziala, adibidez, hiri handietan gehien bat izaten diren publizitate kartel horiek edo batzuetan argiztatua gainera. Eta, ezerosotasun bisuala sortzen diguten objektuak izango lirateke, baita izan daiteke adibidez zaborra aurkitzea lurrean, kantitate handietan esan nahi dut. Oro har, gure ikusmenean ezerosotasuna eragiten diguten objektuak izan daitezke edo elementuak, eta egia da askotan hiriguneekin erlazionatzen direla, hor dagoelako noski kutsadura bisual gehiena, baina landa eremuan ere kutsadura bisuala egon daiteke, adibidez industrialdeetan, baita ere zakarra pilatzen delako edo abandonatuta gelditzen diren eremuak, degradatutako landare eremuak, adibidez basoak soiltzen direnean gelditzen den soilgune hori, elementu hauek ere kutsadura, ikusmen kutsadura edo kutsadura bisuala konsideratu daitezke, hori ezerosotasun bat edo sortzen digutelako ikusten ditugunean. Eta ikerketek erakutsi dute, kutsadura honek, ikusmen kutsadurak o kutsadura bisualak eragina izan dezakela gure ongizatean, gizakion ongizatean eta baita osasunean ere. Adibidez, estres maila handitzen digute batzuetan, kutsadura hori oso handia baldin bada, adibidez argi kutsadurarekin estresa edo asaldura sortzen digu, loarekin arazoak izan ditzakegu. Oro har, funtzio kognitiboak murriztea ekarri dezake, eta orokorrean bizi kalitatea, bizi maila murriztea. Eta ondorio psikologikoak ere bai, eremu degradatu batean edo asko kitzikatzen gaituen eremu batek ez digu lasaitasun handirik sortzen kontrakoa, eta beraz badirudi baita ere psikologikoki eremu horiekiko atxikimendu falta izan dezakegula, sentsazio negatiboak edo sortzen dizkigulako. Eta honek badu erlazioa adibidez, naturaren deskonexioaren termino horrekin, ze aurreko saio batean azaldu genuen bezala, badirudi natura degradatu batek atxikimendu falta hori sortzen digula, ez diogulako edertasunik edo baliorik ematen eremu degradatu horiei, eta horrek aldi berean sortzen du leku horiekiko atxikimendu falta bat, eta beraz zirkuloan atxikimendu falta horrek sortzen du natura oraindik ere gehiago degradatzea. Beraz, psikologikoki ere badu eragina. Eta kutsadura bisuala oso erlazionatuta dago baita ere argi kutsadurarekin, esan dudan bezala. Adibidez, izan daiteken bezala, hirietako publizitate kartel handiak edo hirian bertako argiztatze sistemak, hori kutsadura bisuala da, baina argi kutsadura zehazki.
eta honek gehien bat eragina izan dezake gauean. Gugan erritmo zirkadianoak nahastu ditzake, gure gorputzak ez duelako ulertzen gaua denik, aldaketa hormonalak ere gertatu daitezke horregatik, eta deskantsu falta izatea, eta oro har psikologikoki baita ere deskantsu falta horrek gure aldartean eragiten du. Nafarroan badago legedia argi kutsadura kontrolatzeko, edo behintzat badago legedi bat horren inguruan, eta askotan hori saiatzen da, eta geroz eta gehiago kontziente gara argi kutsadura honek baduela eragina gure deskantsuan, gehien bat gauez, baina ez da bakarrik gugan. Egia da hiriguneetan bioaniztasuna edo murritzagoa dela, eta ekosistemetan eragina, hiri barruan dugun argi kutsadurak agian ez du hainbeste eragiten, baina bai errepideetako argiztatze sistemak, eta herri txikietan, eta landa eremuan dauden argiztatze sistemak hauek bai izan dizakete eragin gehiago bioaniztasunean, basabizitzan, guri bezala, ziklo edo erritmo zirkadianoak nahastu diezaizkieke baita ere animaliei, adibidez gauez ehizatzen duten animaliak, hor nahasteak edo izan ditzazkete, eta noski beste aldetik ere bai, presa direnak edo harrapariak diren animalia horiek, ezkutatzeko zailtasun gehiago izan ditzazkete haien harrapakarien gandik. Eta, hemen datu bitxi bat sartzearren, duela gutxi argitaratu da, ikerketa bat, azaldu duena, edo, badirudi orain arte eman zaion azalpen logikoena edo, intsektuak zergatik juntatzen diren argipean gauez. Pentsatu izan da dela ilargiari jarraitzen diotelako, edo, hor bazutela, ilargiarekin edo eguzkiarekin erlazionatutako prozesuren bat, baina badirudi gehien bat gertatzen dela, edo hala uste dute behintzat, intsektuek behar dutelako jakin edo erabiltzen dutelako argia, jakiteko non dagoen zerua eta non dagoen lurra. Hau da, haien gorputza lurretik perpendikularki ez horizontalki paratzeko. Eta beraz, egunean zehar noski eguzkiarekin egiten dute, argia beti goitik datorrelako, eta gauez badirudi argi artifizialak eragiten diela mekanismo hori aktibatzea, eta beste gauza batzuetan egon beharrean, argiaren azpian egoten direla haien orientatzeko mekanismo horregatik. Beraz, pentsatzekoa da baita ere hori egiten duten intsektu eta artropodo guztietan eragina handia izango duela argiztatutako eremu batean egon edo ez. Beraz, ikusmen kutsadura murrizteko irtenbideak badirudi nahiko errazak izango lirateke planteatzeko garaian, esan nahi dut, baina noski gero horiek martxan jartzea ez da beti hain erraza, baina izango litzateke gehien bat argia murriztea hirigunetan eta baita landa eremuetan ere, eta hainbeste gure ikusmena hainbeste aktibatzen duten elementu horiek gutxitzea. Argiztatutako kartelak, eta oro har pixka bat elementu edo objektu naturalagoak erabiltzea eta ez hainbeste argi artifiziala dutenak. Eta beti dator ondo hori berdeguneak sartzea, edo peatonalizatutako eremuak baita ere pixka bat txukuntasun gehiago izateko gure bizilekoetan, bizi garen tokian. Eta ikusmenetik entzumenera, aipatu dugu entzumena baita kutsadura akustikoa edo entzumen kutsadura
baita ere existitzen da, ez da zeobia eta horrelakoak bezala, baina bueno, bada beste kutsadura mota bat, eta azkenean denbora luzez entzumena baita ere denbora guztian aktibo izateak badu eragina gure osasunean, badu eragina ingurumenean baita ere, beraz, bada kontutan izateko beste alderdi bat. 65 dezibeliotik gorako soinuak konsideratzen dira kutsadura akustikoa, eta hori izango litzateke gure entzumen paisaian soinu konstanteak edo intentsitate handiko soinuak etengabe entzute horrek eragiten du entzumen kutsadura edo kutsadura akustikoa. Pentsatzen da mundu mailan asko ari dela handitzen kutsadura akustikoa, logikoa denez, geroz eta jende gehiago bizi delako hirietan, eta beraz geroz eta jende gehiago dago zarata handiko eremuetan, eta kutsadura akustiko iturriak dira trafikoak eragin handia du, industria baita ere izan daiteke, oro har jende asko dagoen eremuetan, azkenean hotsa handia egoten da, obrak, okurritzen zaigun edo zer gauza, seguru denoi okurritzen zaigula gure egunean zehar zarata nondik datorren. Eta kalkulatzen da Europar Batasunean adibidez, biztanleriaren 30% kutsadura akustiko maila handienpean bizi dela, eta honek haien ongizatean baduela eragina. Hasiera batean kutsadura akustikoaren eragina ikertzen hasi zirenean, edo ondorioak ateratzen, hontaz hitz egiten hasi zenean, bazirudien batzuek esate zutela, kutsadura akustikoa ez zutelako kutsadura konsideratzen, baina zarata handien pean egoteak efektu positiboa zuela. Jende aktibatzen zuelako eta produktibitatea handitzen zuelako. Eta, lehen ikerketak edo azterketa batzuk bai esaten dute eta ondorioztatzen dute hori. Zarata handien pean egoteak esnatzen zaituela, ekiditen duela behintzat lasaiegi egotea eta horrek produktibitatea handitzen duela. Baina, urteak pasala egin dira ikerketa gehiago eta agian egia da, edo izan dezake, badu alteratzeko edo asaldatzeko kapazidade hori hotsak, baina negatiboki ere noski eragiten duela. Eta pixka bat eraginak kutsadura bisualaren antzekoak dira, azkenean da denbora guztian aktibatzen edo jotzen ari zaizun zerbait, bisuala ez balimada entzumenezkoa da, eta hori estresa handitzen dizu, azkenean denbora guztian hotsak entzuten edo gainera hots konstante bat balimada edo oso zaratatxoa balimada, estres mailak handitzen ditu, asaldatu egiten zara, aldartean badu eragina baita ere, eta noski lo egiterakoan. Gainera lo egiterakoan, aipatu dugu kutsadura akustikoa 65 dezibeliotik gora kontsideratzen dela, baina lo egiterako orduan maila hori 30 dezibeliotara jaisten da. Hau da, lo egiteko berez hots edo zarata oraindik gutxiago izan beharko genuke, eta leku askotan ez da horrela. Duela urte batzuk egin zen ikerketa bat, adibidez entzumen kutsadurak ze eragin zuen ikusteko haurretan eta nerabetan. Eta, lortu zuten emaitza bitxi bat, ze batzuetan asko pentsatuko genukenaren kontrara, nerabe eta aurren memoria edo gauzak gogoratzeko gaitasun hori okerrera zijoan ahotsak entzuten bazituzten, eta ez hainbeste hegazkinen edo aeroportuen ondoan bizi ziren haurrak denbora guztian hegazkinak entzuten zituzten, baina horrek ez zien hainbeste eragiten. Badirudi jendearen ahotsa entzuteak beste konbertsazio batzuk edo
gehiago eragiten duela kontzentratzeko gaitasunean eta gaitasun txikiagoa zuten beraz beste gauza batzuk gogoratzeko adibidez ikasten ari zirenean. Eta noski kutsadura akustikoak eragina du baita ere faunan, basabizitzan eta oro har ekosistemetan, lur lehorrean adibidez eragina handiena eragiten die baita ere soinuak erabiliz komunikatzen diren beste animaliei, adibidez hegaztiei. Hegaztiek soinu bidez komunikatzen dira hegaztiak eta beraz baseko edo fondoan denbora guztian beste hots batzuk baldin badaude azkenean haien komunikazio horretan interferitzen dute baita ere eta ikusi izan da ikerketa asko daude hegaztiek adibidez hainbat espeziek zailtasunak dituztela elkarrekin komunikatzeko kutsadura akustikoagatik. Eta, itsasora joaten baldin bagara, han ere beste modu bateko kutsadura akustikoa dago, baina baita ere eragina du basabizitzan, eta gehien bat odontozetoetan, hau da, izurdetan, katxalotetan, eta gehien bat ekokokapena erabiltzen duten animalia horietan, soinua erabiltzen dutelako bai elkarrekin komunikatzeko, eta baita ehizatzeko eta janaria lortzeko. Beraz, itsasontziek eragiten duten soinu hori, kutsadura hori, eta baita ere sonarrak erabiltzak, eta hor, iturri asko egon daitezke, soinu iturri asko itsasoan, geroz eta zarratatsuagoa da itsasoa baita ere, eta ez animaliengatik, baizik eta gure tramankuloegatik, eta horrek eragina du baita ere itsasoko hainbat animalien komunikazioan eta oro har bizi moduan. Eta puntu garrantzitsu bat da baita ere, kutsadura bai akustikoak eta bai bisualak ez digula danoi berdin eragiten, desberdintasun sozioekonomikoak daudelako baita ere, kutsadura handia edo txikiagoa pairatzen dutenen artean, sozioekonomikoki maila baxuagoan edo dauden pertsonak bizi garelako direlako eremu txiroagoetan, gutxiago zaintzen direnetan, agian akustikako legeak betetzen ez direnetan, edo eremuak hain txukun mantentzen ez diren tokietan, eta noski jende gizartearen zati batek kutsadura hori gehiago pairatzen du beste batzuek baino. Beraz, kutsadura akustikoarekin bezala, bisualean ere badaude irtenbideak eta badaude aldatu daitezkeen gauza kutsadura hori murrizteko, besteak beste gauetan, hori izango litzateke puntu garrantzitsuena egian, deskantsua hobea izan dadin, gauetan kutsadura akustiko hori soinu horiek gutxitzea. Gehien bat, badibidez asko, eztabaidagarria o eztabaida handia dago baita ere horrekin, garbiketako makinariaren ordutegiak adibidez horiek noiz jarri, biztanleriari gutxiago enbarazo egiteko, trafikoa murriztea, bai gauez eta baita egunean zehar, baita eremu batzuetan trafikoa gutxitzea, hori ere nahiko eztabaidan dagoen gaia da, eta beti dator ondo beste mota batzutako garraioak aktibatzea edo horiei garrantzia ematea, izan daitekena garraio publikoa oro har, eta baita ere bizikleta eta alden heinean oinez joatea, noski ahalik eta gehien. Eta kutsadura bisualarekin esan dudan bezala, eremu berdeak jartzea beti dator ondo, horiek soinu gutxi egiten dutelako eta gainera soinua hartzeko gaitasuna dute landaretzak adibidez.
Beraz, horiek eremu berdeak alderdi askotatik dira onak, eta horiek jartzea beti da ideia on bat. Eta, berrikuntza teknologikoak ere badaude, adibidez, asmatu da asfalto horrelako material antzeko bat, errepideak egiterako orduan, asfalto normalaren ordez hori erabiltzen da, eta horrek badu baita ere soinua harrapatzeko gaitasuna. Beraz, hor bai daude baita ere berrikuntza teknologiko batzuk, sartu daitezkenak hirigintzan, eta eraikinetan soinua murrizteko eta sortzen den soinu hori harrapatu eta gure gana gutxiago iristeko. Laburbilduz, hori kutsadura iturri asko daude, eta askotan hitz egiten ez bada ere kutsadura akustikoa eta kutsadura bisuala ere baditugu. Argiak kutsadura asko hitz egiten da, baina bisualak diren beste alderdi batzuetaz ez da hainbeste hitz egiten, eta badute eragina baita ere ongizatean, gure ongizatean eta baita basabizitzaren ongizatean. Baina ikusi dugu badago dela baita ere irtenbideak kutsadura hauek murrizteko, eta gure paisaia ikusmen eta entzumen paisaiari lasaitasun pixka bat emateko. Beraz, hau izan da guztia gaurkoz, eta hurrengo saioan beste gai bat jorratuko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.